Euskaraldiak martxan jarri du egitasmo berri bat, naiz eta itxialdean egon euskararen erabilerari nolabait eusteko. Hainbat erronka proposatu dituzte eta gaur, justu kuadrilako poteoa da proposatu dutena, kuadrilak elkar daitezela online bitartez, egin dezatela egiten duten poteoa, eta hainbat gai landu ditzatela. Hoietako batzuekin, kuadrila batekin izan gara poteoa egiten, eta beste galdetu diegu zein den haien hizkuntza erabilera euskarari nola eusten dioten konfinamenduan eta nola daramaten itxialdi hau. Besterik gabe, hortxe duzue elkarrizketa. Lasarteko kuadrilla bat zerate, bueno, bintzat, Lasarten elkartzen zeratena, baina bazaudete bizkaitar batzuk, ainorgatarren bat ere bai, eta Bilabonan orain, momentu honetan Bilabonan bizizaretenak ere bai. Hala ere konfinazioak harrapatu zaituzte ala familian, eta noizean ben egiten dituzue poteoak online, ez da? Ze berria izango da. tokatzen da. Berria izango da zuentzako ere sare sozialen bidez, agian zuen seme alabak bai, baina zuek orain... Orain zuek, sare soziala deskubritzen eta poteoak nola gehatzen zeate edo nola zeiten dezue, astean behin... Normalien ez da hemen gehatzen, ostiraletan, gure topatze eguna zala, ba, ostiraletan egiten deu, normalian. Eta konfinamendua baino lehenago, ba, ostiraletan elkartzen gara, sortzeak aldera hola, eta, bueno, ba, ohitura ez galtzeko, ba, berdin jarraitzen dugu orain konfinamenduan. Ba, ze ondo, eta pentsatzen dut zuen pikoteoarekin eta zuen zerbezatxoekin, ni gaur atrebitu naiz, baino kafearekin nago. Bueno, urrengoa zerbeza, ja. Hori da, urrengo batera gonbidatze bat eman zue garagardoarekin. Badakizue, gaurko saioa hau zuek poteoa egiten duzue online, badira beste kuadrilla asko. Gaurko poteoa da, erronka bat Euskaraldiak abian jarri duena, ba, pixka bat ikusteko kuadrillak euskeraz, etxean, lanean, ea segitzen duten hizkuntza ohitura horiek zuek, lehenago ere euskeraz egiten zenuten, zaila da egoera informaletan ere euskerari eustea? Bueno, ba, baita igual, segun norekin ari zeran, ez da, kalean baldin bat zaude, agian erresago da taldetxo batetik bestera saltu egitea eta horren arabera hizkuntza aldatzea edo jarraitzea batekin edo besteekin. Hemen badana gaude foro berdinean eta batzutan ba jarraitzen diogu erabiltzen ari den horretan erabiltzen ari den hizkuntza. Hasieran igual azten gea euskeraz, gero erderaz jarraitzen dugu hor bueno, korapilatzen gera eta zailago da hizkuntza batekin hasita salto egitea bestera. Da, nik uste bizitza normalan dela, bala, ez? Segunda, ze personak egiten duzun harreman euskera edo horrelat, ba, hemen ere hori atatzen da ditu. Ba, lanean, kalean bestela. Gainontzen saltatzen dugu, ez? Batetik bestea, baita pertsona berdinakin ere. Ni askotan pertsona berdinakin oantxen euskera zain naiz eta oantxen erdera zain naiz. Bai. Eta gainontzeko esparruetan ze batzuk irakasle zerate, beste batzuek telebistan egiten dezuelan, beste batzuk jendaurrean zerbitzuak eskaintzen dituzue, orain konfinamenduan aldatu dira hizkuntza ohitura horiek ala mantentzen dituzue? Ez, guretzat berdinak dira, jende berdinakin jarraitzen dugu lanean, persona berdinakin, beste erabatzuta, bueno, sare hauek ikasten, da guretzako dena berria da, eta nahiko kostatzen zaigu, baino berdina da. Beste modu batea, tristegoa, baina bueno, berdina. Nere kasuan igual bai aldatu dela, zatik orain ari gira harreman zuzenago izaten guraso askorekin. Orduan telefonoz eta harremanetan jartzen geanean, ba, ematen du baino igual guraso gehiago ketakite euskeraz. Orduan haiekin, ba, nahi eta ez erderaz inberdezko, eta bai, azken aldean gehitxoren behizatetaz egiten. Eta oker... Bai, nire kasuan ere, bera bezala, Julen bezala, nire kasuan ere berdin-berdin. Osa, ni egunero euskeraz hitz egiten dut nire ikaslekin, baina orain, ba, mailak bidaltzen dizkiet edo telefonetik handeitzen dut gurasoekin erderaz hitz egiten dugu, eta mailez biak jartzen ditugu euskeraz ikasleei adierazten geranean, eta erderaz bere gurasoek ulertu dezaten.
Oker ez baldin banao, eta zuzenduko diazue ala ez baldin bada, baina zuen kuadrillako WhatsAppean egunero ematen diozue tartea, ez dakite Joniñaki, azaldu nahi dezu nola egiten dezu olako alegintxo bat edo kolore pixka bat emateko egunari eta euskeraz. Bai, joeni, konfinamentua hasi zanean, erri joan ze, haimeste ordu, ete zein berdea, eta orduan pentsatu nuen, ba, boizian zehar, ba, egunero berso bat egitea. Eta, bueno, hasi nintzen, eta jo, zein izan zan ere sortzen, ba, atera zitzaidea, arerio oso gogorra, Maialen, eta ostia, azkiztu nibilak. Egunero zai gaude, a ber, nolako batzuak botako dituzten. Gainera batzutan idatziz eta beste batzutan abestuz, oso polita da, egunero zai gaude. Bueno, saltza pizkati, berda, bestela. Osea, que jo Niñakik idatzi eta zuk erantzun, Maialen. Bai, baina kantatu ni bakarrik itet, Normalian, Maialen goiztiarra egoten da eta bera kantatzen du lehenengoa, normalian, eh? Ni gian duo jekitzen aiz horretik handa, horretik izango da. Eta... Bueno, bolara ditzen ditugu, eh? Asieran ez du azkutzen jango izan, nire behar du, nik erantzun biten izun, asiera nola izan zan, animatu biten arte. Bai. Eta ostiraletako poteoa ningo dezue komentatu astean zeharrekoa, ez? Seme alabei lagundu diezuela, seme alabak harrapatu dituzuela ligatzen internetetik, lanean ezakit nola. Oso serio azten geha emaider, hasieran oso serio, ja gero ja bizurrez eta gero ja pixka martxa hartzen deu ja gero. Ja, ez dezate kotilloan, kotilloan azten zeate ja. Eta gara gara gara, eta bueno, segun, gehan betela bakoita. Seme alabekin baino gehiago igual eskatzen gera edo galdetzen dugu gurasoen gatik, eta? Bai. Daudenak ondo daude, baina gehiago galdetzen dugu beraien gatik, eta, bueno, paso pizkatik egiteko, eta jakiteko elkarren behar. Eta elkarrekin zaudetenak konfinatuta, zuen artean nola komunikatzen zeate euskeraz, gaztelaniaz, pixka bat temperatura hartzeko? Normalean euskera. Gu etxian lauok, gu bai biok eta bai semea labekin euskera. Gure bai, gu danak euskeraz. Gu batutan erdera zeite, nik askotan joera dakate badera egia esan. Julenek egin zeu euskeraz, baina. Gure kasuan zebiak zeu, segun mole dakate, babata labestean. Baina, tarteka, me cago en Dios bat, bota beru bali batzu, hori egin noski. Eta, horrein... Egia da, nire kasuan, gure kasuan, guk leheno dana erderaz itxegin duen da, horreko euskaraldia asizanean, semiak esan zigun da, zuek azalde zue ba, jarri eta nik txapa erositan euk, osa, hartutan eukan, baina semiak ekarri zion, aitai. Eta, amabi egun hoietan, egon ginen, euskeraz utxean itzaiten, porque bestela behaketanik, dena erdera zitxe gendun. Eta geroztikan ez dugu aldatu. Ba, justo hori... Eta jarretzen dugu euskeraz. Hoixe galdetu nahi nizuen, orain euskaraldiak, bueno, aurreko euskaraldian pixka bat emaitzetako batzuk izan ziren, lehenbizi, etxean, hizkuntza ohiturak aldatuta, karo, zailagoa da mantentzea etxean, beti hizkuntza ohitura berdina dituzuenarekin aldaketa horiek, baina etxean aldatuta, kalean ere alda daitekela, eta orain etxean jarri dute fokua, zuek ezakit, egingo zenukete zerrenda bat, agian, bueno, saiatuko naiz, isarekin aldan gehiena euskeraz egiten, eta bera gaztelania zerantzuta, edo alako kompromisorik edo hartu eta egingarri dira gero? Ekimen horiek beti moitze dituzte gauzak, azkeneko euskaraldien zanean ebai, beti moitze dute pixka gizartea, moitze dute taldeak, beti mugimenduak duten dira. Benik, azteneko euskaraldiaren ondoren, bada, jendea kiroldegian, leheno erderaz itzeiten duen erabiltzailekin noain euskara zeiten. Eta, kriston kukosak, ja, manitun, ez, tiponek euskaraz nola itzeiten duen, ez? Zanik, erdalduna izaki, ba, ez nuen uste hola itzeiten, eta gero ezkikan, ba, berarekin harremana aldatu eta euskaraz, eta, doizten baitzukin ezak, bai.
Gu gainera izan, naiz eta aurrekoan lehenengo euskaraldia izan, gu bagento zen entrenatuta azkeneko euskararen maratoian lasartuaren horrelako experimentu bat, eta hori ja, hau biziak eta edarri prestak ja ezagunak ziren. Geroztik, ba, bueno, antzeman dala, herrian nik ustete moitu dala pixka bat, eta euskaraldiaren ikusi zan, joera batzuk aldatzen aziak. Batzuk Nire persona bat, hoi nik hoi nabaritu dut pila bat, nire lanean mitzat pila. Eta Lasarte, seguru hau kuadrilla askotan gertatzen dela, baina Lasarteri dagokionez, lau urte hemen egiten da euskararen maratoia, zuetako batzuk lehenago parte hartu izan dezue zortzikotan edo prestaketan, eta oraintxe etortzea ardago, urrian izango da dena ondo bidean, zuei zen muitzen dizue maratoiak, bueno, jakin da, ba, jaba direla urte desente lehenengoa izan zanetik, 30 pasatxo? Hombre, gutzako da, oso festa onki garria zen lehenengo maratoi ikan horren beha, beste batzu gehiago, jatortziko dira, eta bueno, baina bako itzagulerara parte hartu dugu, beti, orduan guretzako oso festa berezia da, pasatea gontzako onki garria da, berezia da. Unikedak intxoitxetian moduan itxoitxe dugu. Nik behintzat, lau urte noiz pasako dian berriro ospatzeko. Haina izkarrez, macho gauztiak, macho hau, ez da, zein osatuko geharka. Ba, nik uste hita izoi dala, berezia, oso berezia, netzango behintzat. Eta, jo, gogoratuz dut bat lehenengo urtetan nola ibiltze ginean antolaketa, sortzikopearen historiekin, eta, jo, eta aurregune ze indarra hartu duen eta jo, nola antolatzen dan da ikutita jo, oso pozarria da. Jo, Lasarteko berri baten ba, euskeran alde egiten dan lanak ba, fruitu, goleko fruituak itzatea. Hombre, azkenean kontuatzen zea, lehenengo maratoian hasi izan jendia edo bueno, euskear taldeak eta motutzen talde txiki bat zan, eta gaur egun maratoiak moitzen du herri guztia. Ja, hori. Ja, orduan, bueno, garrantzitsua da. Hori da. Ba, eta horre danak utzi du zerbait erdian, euskalduntze prozesu horretan nabarmen eta oso garrantzitsu izan da. Bai. Eta tartean, ze azkeneko galdera ingo izuet, eta ja, utziko zaituztet poteatzen, baina tartean pentsatzen dut, zuen kuadrilan ere, ze zuetako asko, bueno, txikitatik euskara etxean jasotakoak zarete, baina ezakit, kontzientzia hori edo piztu arte herrian, Lasarte herri erdalduna izan da, ezakit zuek kuadrilan gaztelaniaz harremantzen zineten, ala? Bueno, gu, ni adibidez ikasturera naiz eta denetik indeu. Denetik indeu. Indeu eta iten dugu, Bai, bai. Denetik. Egia da. Gure, bai, egia esan guri lehenengo euskararen maratoia etorri zitzaigun, pues, gaztetxoa ginala, pues, amala urte izango du, nolakon bat, orduan. Ba, bueno, horrek bai lagundu zigula pixka bat ere kontzientzia egiten, Zertan nahi dezu bizi, nola nahi dezu bizi. Baina egia da, erdera ere asko itziteken gendula, asko. Hor da, nungoak izan ginen bakoitzara, ez? Ni adibidez, Buenos Airesko nintzen, eta bizi ginen laukatu, eta baserri giroak funtzionatzen zuen zen euskara bakarrik, han ez zeuden, ba, orain dauden etxe berri guzti hori, aldapako etxeak ere ez zeuden, orduan bizi ginen laukatu, eta dara euskara funtzionatzen zuen. Ikastorra da berdin jarraitzen gendu, baina bestela, etxe tardandu nazar. Orduan, konparatzea gure txikitako garaitikan, orainea eman duen saltoa, bakia da, nosi, kontuta zentzela. Egun edo horre pasa da, herri giroan, okaleko giroan bitzat, desente euskaldun dudala, eta gure kuadrilla bera, esan genuzak igual duela hoi urte, asko zere gehiago funtzionatzen genduen gaztelera, zoen. Normalean, pasa ezakut denbora asko euskeraz bakarri egiten kuadrillan, eta duela hainbat urte horri etzan hor. Ba, aizue, segi poteatzen euskeraz, eta datorren asteburura arte igual ere eskatuko dizuet, gonbidatzeko. Hoi da.